Ja, bigarren urte jarraian eguraldi txarrak zendura, baina nik uste talare naiz eta eguraldi txarrain jendea bada bilela, eta ez da, bueno, azkeneko nahi deuna da, egun hau festa egun bat bihurtzea, eta nik uste lortuko deula, Naiz eta euria egin, esan duzun bezala, jende animatzen ari da, jendea erosten ari da, saltzaileak ere gustura daude, pozik daude gaurko egunan nola doan ikusita, hori zuentzat ere, Tolosankorentzat ere positiboa izango da. Bai, positiboa da, berez, oandik igual goixa mar da horneko balorazio bat egiteko, baina ni buelta bat eman dekaletatik, Tolosakoko boltsa asko ikustezian, eta momentu behintzat, movimendu bat dago. Beno, Ana, aurten honetan pena bada, euria etengabe, braderi honetan, horrek animoa edo jaisten aldu? Generalki jaisten du, baina nik animatzen da jendea, ura bakarrik da, ez da beste ez, osea que arropa superpolitak ikusi ditut nik, zean, hemen ere aukera pila bat daukezue, gauz pila bat dare kalen, nik jende animatzen dut, badakit pena bat dela, eguzkiakin dena askoz hobeto da, baina, bueno, ura da, osea que... Zuontza, dendariontzat, positiboa da braderi hau antolatzea? Asko, bai, zen gauz hauek dena hemen ikusten dezuna bestela almazenean gehatzen da. Eta, bida, eunetik euneko 10 atatzen bada, bida, hoxe atatzen dela. Osea, que bai, oso ona da, bai. Krisiaz ere asko hitz egiten da aspaldian, horrelakoetan jendeak aprobetxatzen du beraien erosketa gaurko egunen egiteko. Bai, hoi pila bat notatzea, nabaritzea, bai. Denok gaude dirue behidatzen eta, zenbat kontatzen kostatzeu eta hoi denok iten dugu, osea, que, bai, gauza hauek beti onak izateie, dendarientzako, bai. Amaia, zuek ere kalean, hotz pixka pasatzen eta pixka bustitzen ere. Bai, egia esan, inoiz baino okerrago tokatzen ari da eguraldia, baina, bueno, egon beharra dago, aske, holaxe. Hala ere ikusten dugu hemen jende desente darabiltzula erosten, Bai, egia esan bai, gertatzen dena genero asko bustintzaigula eta sartu behar izan du deula barrua. Orduan, itxoiten egia, atartzen duen pixkat eta bergiro berriz politia jartzean. Zure kasuan markako erropa saltzen duzu, markako gauza saltzen dituzu, jendeak gaurko egun aprobetxatzen du horrelako gauzak erosteko, jantziak eta erosteko? Bai, saiatzen da txoiok garrapatzen eta, bueno, gu saiatzen gara ateatzen daukaguna estokean gelditzen zaiguna. Zemuzu eguna? Ondo, nahiko ondo, bueno, euritsua, baina behintzat jendea alare animatu da eta gustora oso, gustora. Dendentzat, zuen dendarentzat adibidez, positibotzat ikusten duzu braderia egiterena? Bai, azken finen beti ondo etortzen da eskaintza hauek egitea eta gustora oso. Eta jende animatzen bada, hobe. Zergatik erabaki zenuten braderin parte hartzea? Batez ere horregatik, azkenen jendeai erakusteko ere eskaintza dauzkagun, bai braderintzako edo gerorako ere bai begira eta bueno, positiboa iruditzen zait. Zuek ere tabernariok Tolosankoren ekimen honekin, braderiarekin parte hartzen hasi zarete, eta zuek denda taberna izan duzuek kaleratera, baina zuen ekimena zein izan da gaur? Gaur pintxo bat jarri dugu berdela jarri dugu bi eratara, bat plantxan porru potxatuakin, eta bestea pudina egin dugu algak, kalabazine, oi espinagak eta berdelakin. Jendea animatzen da braderi egunean tabernatara joan eta zuen pintxoa gatera? Bai, oso asko animatzen da, ondo ateratzen da, egun polita da. Agian eguraldiak ere pixka bat kalte edo egingo dizuete zuei, bai dendario eta bai tabernarioi, nabari duzu horrelako hotzarekin eta euriarekin jende gutxigo gerturatzen den? Bai, askoz gehitxiko gaina. Eguraldi hona inbazon, lehen aste bukaran bezala, baina ongo ginen atope. Momentu honetan, baina bain hola gaude. Eta Tolosako tabernarientzat eta dendentzat positibotzat ikusten duzu braderi eguna ospatzea? Bai, gu taberna bezala asko nabaritzen da, jende asko biltzen da, oain momentun, oain dendatan ibiliko die, ordu hauetan, normala dan bezala, baina gero 12 ordu bat ingurua asko moitzen da jendea.